zonifikazioak edo euskararen legean zona bakoitzerako ezarritako arau horiek jartzen dute gure egitekoaren euskara normalizazioaren egitekoaren oinarria. Eta oinarri hori batzutan izan daiteke lanerako euskararen eremu euskaldunean esaterako euskara bultzatzeko akulio bat eta beste batzutan oztopo izugarria. Eta hori ikusten dugu adibidez, Agoizko eskolan gaur egun ematen ari den fenomeno batean, eta bada ge eredua hasi egin dela euskararen legeak hori ge eredu hori oraindik mantentzen duelako edo bermatzen duelako. Eta berriz AESkoan ikusi dugu azken urte hauetan nola ordezkatzen ari den belaunaldi berri guztiak euskaldunak diren eskolan de ereduan ikasten ari direlako. Legeaz gain badaudela beste faktore batzuk euskararen normalizazioan eragiten dutenak, eta gure kasuan adibidez da sozialki ze desberdina den AESkoa eta Agoitz. Agoitz herri industriala da, herri koskorra, eta honetan berriz AESkoan 9 herri tiki dira, guztira ez dira 900 biztanlera ailegatzen, landa eremua da, nekazaritzaz, turismoaz, biziren jendea bizi da hemen, eta kasik ez dago beste egitura sozialik, ez da? Ez dago kasik zerbitzurik. Eta jendearen galerarekin entitate eta zea hoie guztiak ere sarearen egitura den hori ahultzen joaten da.